Frantziako turra amaitu da. 21 etaparen ondoren badakigu zein den 2022ko irabazlea, Jonas Vingegaard Dinamarkarra. 21 etapa, azkar esaten da, Ia hilabete bat maila goreneko txirrindularitza ikusten. Saleentzat turra paradisua da. Halere, pentsatu momentu batez txirrindularitza gustoko ez duen, baina bizikleten frikifan batekin bizi den pertsona horietan. 5 ordu egunero telebista okupatuta tipo batzuk pedalak ematen dituzten bitartean. Hori bai benetako turra. Eta telebistan 5 orduko etapak ikusten dituztenak baino frikifan maila altuago bat existitzen da. Etapa korritzen den mendira igotzen dena. Horiek bai zaleak. Eta horien artean 2 maila ezberdintzen dira. Kotxearekin gora igotzen dena, zerroza batzuekin, giroa ikustera eta parranda pizka bat botatzera, eta gero dago sale suprema, mendira bizikletaz igotzen dena. Hauek ez dute onartzen, ez dutela turrean parte hartzeko maila nahikoa, eta egun batez txirrindulari profesional sentitu nahi dute euren burua. Baina adi, ikusi dugunaren arabera, igual baten bat oraindik garaiz dago amets hori egi bihurtzeko. Euskal zaleak euskal txirrindulariak animatzera hurbiltzen dira etapetara. Halere, aurten bakarrik 4 txirrindulari euskaldun parte hartu dute turrean. Jonathan Castroviejo, Imanol Erbiti, Gorka Izagirre eta Jon Izagirre. Horietatik azken hau, Jon Izagirre, izan da euskal txirrindularien artean onena. 40. postuan geratu baita. Euskal txirrindularitzako garai onenak ez dira, argi dago. Dena den, turrak irudi politak utzi dizkigu aurten. Hemen ikusi esakegu nola Pogačar, lider zijoala, erortzen den, eta Vingegaardek bigarren zijoala itxaroten dion. Hori bai kiroltasuna. Halere, kiroltasuna ez zuen erakutsi hain zuzen Jumbo taldeko kide honek, Geraint Thomasek ura eskatzen dionean eta berak ura ukatzen dionean. Hau urarekin egiten badu, ezin imaginatu nola jarriko den 3 euroko estatu zaion kalimotxoa eskatzen badiote. Turra amaituta eta datorren urtera itxaron behar. Halere, ikusi nola garen euskaldunok, antza nekatu gara turra Frantziara ikustera joateaz, eta erabaki dugu bera ona etortzea nahi dugula. Hortaz, datorren urteko turra Bilbon hasiko da, eta 3 etapa izango dira Hego Euskal Herrian. Gozatuko dugu. Eta turra aspergarria iruditzen zaizuen horiei, animo asko, datorrenarekin behar izango duzu eta. Naia Zubeldia naiz, ziburutaka berez, ara ofizioz itzultzailea naiz, eta gero musikan ibiltzen naiz bereziki. Kantuak idazten ditut aspalditik, olerkiak ere idatzi ditut berriki, eta hau izango da nire lehen parada ipuin luzeago bat idazteko, edo argitaratzeko behintzat. Larrabetzu Bizkaiko herri txiki bat da, 2000 biztanle ingurukoa. Herri euskalduna da, eta gure erronka horri eustea da. Herri euskalduna izanik, euskera sustatzea eta euskeraz gero eta gehiago egitea. Euskera eta euskal kultura sustatzea ere bai, hori dira gure erronkan. Emoziorik sentitzen ez duen musikari baten ipuina izanen dela. Berak ez du ezer sentitzen, baina oso biolin jole hona da eta jendeari animaleko emozioak sogarazten dizkio, baina berak ez du bitxik sentitzen. Pixkat alde absurdoa edo eman nahi nioke ipuinari, eta gero ona
la jabetzura iritsiko delarik, olako emozio uholde bat edo gertatuko da. Geuretik sortua bezalako egitasmoak esango nuke inoiz, beti dira. Garrantzitsua baino beharrezko, eta sasoiotan inoiz baino gehiago esango nuke. Batetik, euskarari ere egiten diolako ekarpena, zelan ez. Euskal Herria aintzat hartzen du, eta euskaraz sortzen du, eta sortzailei eskaintzen die gainera euren lanak azaleratzeko edo argitaratzeko modua, plaza eskaintzen die, eta hori funtsezkoa da, euskal kulturak eta euskal sorkuntzak aurrera egin dezan. Bai, iruditzen zait geuretik sortuak ekimena zinez eskertzekoa dela eta zinez beharrezkoak direla olako ekimenak, ze sortzaile guziek, artista, musikari, idazle, behar dutena denbora da, eta gaurko munduan ez da egesa denbora dedikatzea justu sorkuntzari. Kasik eroikoa dela ere jango nuke, ze hainbeste ekintza, hainbeste informazioa, hainbeste mugimendu dagoen momentuan gelditzea eta sortzea ez da egesa, beraz olako ekimenek hori ematen dute, euskarari lekua ematen diote, euskal kultura zabaltzen laguntzen dute, eta gainera orain pandemia garaiontan ez da egesa kultura biziaraztea, kontzertuak antolatzea, emanaldiak antolatzea ez da egesa, egonaldiak behintzat egin daitezke, ez baita jendetza beharrik, justuki isolazio momentuak baitira, beraz justuki iruditzen zait momentu ezin hobea, egonaldiak behintzat egiteko aukera emateko, eta beraz bai, zinez eskertzekoa da. Donostiako jasaldiak garai bateko udako jaien itzulera irudikatzen du. Edo bestera batera begiratuta, festivalitiz aguduaren azken ikurra ere izan daiteke. Pop rocka eta derivatuak eszenako errege bihurtu dira. BBK Live, Azkena Rock edo EHZ festivalak izan ditugu, baina ohiko jazz hitzorduak ere jokoan sartu dira orain. Lehenengo Getxoko 45. jaialdia, ondoren jaialdi berri baten berrikuntza Hondarribian bluesaldia ordezkatu duena, Botxora emigratua. Eta aste honetan Gasteizko 47. jaialdia, izen bikainekin azken trakan, Arturo Sandoval edo Robert Glasper adibidez. Edo nola ere, altza desala eskua jazza zer den dakienak. Eta bestela, bazenekiten Iggy Pop ez dela abeslariaren izena, taldearen abaizik. Tira, uda garaiak irakaspenak ere badakartza poltsiko guztutzeaz aparte. Izan ere, jasaldian, Donostian, Donostian, adi entzun, doako kontzertuak izango dira egunotan. Tira, diru publikoarekin sustatutakoak, eta eguraldi bikaina lagunduta, noski. Lasai, laguntzeko asmotan gatoz eta, hemen argibide batzuk. 84 kontzertu eskaintzen ditu jasaldiak 14 gunetan. Horietatik, 54 doakoak izango dira eta 21 herriko taldeenak. Zurriola hondartzako areatza zabala eta kursalera ikineko terrazak aprobetzatzea izan zen bere garaian musika berrietara eta publiko gazteagoetara zabaltzeko jauzi handia. Sarrera libreko kontzertuekin gainera. 2 urtez eszenatoki nagusirik gabe egon ondoren, Simple Minds popero eskoziar veteranoak izango dira Zurriolako hondartza beteko dutenak lehenengo egunean. Hondartzako eszena nagusitik berriz Mulatu Astatke eta Carolina Durant izango dira besteak beste. Kursaleko terrazetan 2 agertoki egongo dira urten. Eta bertan, 21 talde bakarlari arituko dira. Aldapeko Basque Latin Jazz adibidez. Trinitate Plaza saio bikoitzek lehiaketaren gune jatorrenak, balio veterano handiak eta berriagoak iragartzen dituzte. Osteguneko inaugurazioak Japoniako emakumeen azentua izango du. Alde Zaharreko txokoan berriz, Steve Coleman ohiko saxofoi jotzailea, Luis Cole multi-instrumentalista eta Amina Claudine Myers kantari pianista egongo dira. Kursaleko arratsaldeko errezetaldietan, programa heterodoxo bat dago Kalexiko mugako rockeroekin, Gregory Porterren baritono blues jazzarekin eta Iggy Pop rock amorratuarekin. Victoria Eugenia Antzokiko eguerdietan Jazz Eñe, estatuko jazz erakusketaren 8. edizioa eskainiko da. Eta bertan 8 talde hautatuko dira. Besteak beste, Chico Pérez edo Moisés Sánchez.
Edurta Jimenez naiz Mundakakoa, beraz Bizkaitiarra, eta hemen nago Uztaritzen asmoa 3 aste hemen ematea da, 3 zatitan zerbait idazteko geuretik sortua ekimenaren barruan. Helburua hemen ikusten dut, Uztaritzarrek ere irakurriko dutenez, euskara erabili, hemen ohartzen baikara hegoaldean eta hegoaldeko gune indartsuenetan ze euskara erabiltzen den, eta zein den hemen erabiltzen dena eta ez dugula batasunerako biderik egiten. Uztaritzek badu kulturarekiko atxikimendu biziki azkarra, hainbat elkarte egitura Ipar Euskal Herrikoak hemen kokatuak dira, hien egoitza, badugu Euskararen kultur erakundea, hemen berean gure inguruan dute egoitza, eta hainbat elkarte biziki dinamikoak direnak, bereziki iauterien kasuan eta ospakizun biziki famatuak ditugu Uztaritzen. Zubiak eraiki behar ditugu eta gehiengoak irabazi kulturarentzat lan egin horretan. Eta elkar ezagutu eta elkarrekin egon, bidea luzea da. Eta bidea kulturaren bidez egingo da hein handi batean. Eta kultura, ekonomia bihurtzeko gai baldin bagara, errezago izango da Lapurdi eta Bizkaia elkarri hurbiltzea. Edo Nafarroa eta Gipuzkoa herrialdeak ekonomia egitea lortzen baldin badugu kultura. Eta gero elkarren ezagutza da hemen garrantzizkoa, eta egonaldiak egitea zezanik ez. Atseginez hartuko nukenik norbait etxean, ez? Durangoko azokan eta behin baino gehiagotan egin izan dudana. Nahi badugu gure ezagutzea gonbidatu egin behar dugu, zubia eraiki behar dugu, eta hemen zubiak eraiki behar dira. Eta alde honetatik ekimena ederra da. Ikusiko dugu zer dakarren ekimenak, ze kalitate daukan gure lanak, eta zer eragin daukan gerora begira elkar ezagutza honek. Sentimendu hori piztea euskal kulturaren inguruan pertenentzia edo komunitate espiritu hori sortzea edo garatzea oraindik, eta behar bada hazi tipi batzu dira memento honetan landatzen ditugunak, fruitu ekartzen ahalko dutenak geroari begira. Guk zentzu hortan gira sartu programa honetan plazera handiz, eta espero dugu bai fruituak emankorra izanen dela egoera ondoko urtei begira. Muskil da unibertsitatean egin dugun laburmetrai bat, eta atera da gelakie baten gidoitik. Guk klasean aukeratu behar izan genituen hainbat gidoien artean, eta hau izan zen gehien gustatu zitzaigun ideia. Eta aldatu genuen, egin ditugu 1000 bertsio, 1000 birmoldaketa, hasierako, bai mantendu dugula, hasierako basea, digamos, pero gero aldatu ditugu gauza pilo, gauza gehienak, eta hori orduan atera da unibertsitateko lan batetik. Lehenbizi, izenburu hau, kortometrajean da baserriaren izena, Muskil. Eta hasiera batean, karo, ez da baserriaren izen originala. Eta aldatu nahi genion izena, baserriari, eta hasiera batean sartu ginen interneten Euskal Herriko baserrien zerrenda bat aurkitu genuen, eta pixkatan, ordan aurkitu genuen Muskilen antzeko izen bat, eta gustatu zitzaigun ja nola zen, como sonaba, ez? Eta bilatu genuen, zer esan nahi zuen, zen Muskilitzaren esan nahia, eta esan nahi du loratu bezala, ez? Ordan, karo, gero, laburmetraia ikusten duzuenean,
ikusiko duzu baduela bere zentzua muskil deitzea baserria, eta loratzearen esan nahi hori. Pues, historia honetan kontatzen da pixkat adineko pertsonek o adineko emakumek jasaten duten indarkeria matxista azaleratzeko. Kontatzen da baserri batean bizi dien senare emazte baten historioa ez, eta pixkat nola emakumeak pairatzen duen indarkeria matxista bere senarraren partetik, eta iristen dela herriko maistra berria, dela hiritik etorritakoa eta hola, eta ja etortzen da aire fresko batekin, da gaztea, zebi senare emazte hauek dira adinekoak ez, orduan maistra berria hori bada gaztea, hiritik etorritakoa, ahaldundua, orduan etortzen da beste mentalitate batekin taola, eta pixkat bera ere nola sartzen den, da ezkeran puzle bat ez, orduan maistra berria Luisa sartzen da, eta puzle honen pieza garrantzitsu bat ere. Bai, gidoia idatzi zuen klasekide batek garaiak, eta berari kontatu zioten familiakoek, zagita monako, aitonako, lako zego zer, eta ensi dago, pasatu da realitatean. Karo, gero guk birmoldatu dugun ez da guzti hori, hori ez, ja da fikzioa, pero egitan bai. Vale, zuzendaria bada, talde teknikoan zuzendaria da Marina Perosanz, gero zuzendari laguntzailea Eneko Goikoetxea, gero kamara edo Mikel Larrion, soinu teknikaria daukagu Natalia Berridi, Nilere Llano produkzio burua, eta Sarairi arte burua. Aktoreak badira Pedroren pertsonaia egiten dela senarra Jose Ramon Soroiz, gero Isabelen pertsonaia emaztea dena Iñaki Irastorza, eta azkenik Luisaren papera egiten dela, lehen aipatu bezala, herriko maistra berria, Miren Arrieta. Egin behar izan genuen crowdfunding bat, klasean ere azaldu zizkiguten hainbat plataforma eta hola, eta guk aukeratu genuen Berkami plataforma, eta jarri genuen diru kantitate bat, hasiera batean, guk eskatu nahi genuen hori baino gutxiago. Ze uste genuen ere kantitate horretara iristea zaila ikusten genuen. Ze gehienak dira lagunak, ezagunak, familia ez da iristen da momentu bat non hori ere amaitzen den. Orduan hori eta gehien bat iritsi gara helburura, de hecho pasa dugu, pero izan da ere eman dugulako kaina asko sare sozialetan, beste medio batzutan ere izan ditugu elkarrizketak eta eman gara ezagutzera. Eta, de hecho ere, jende ez ezagunak eman diego dirua eta hola, badago adibidez, niri hori kuriosa iruditzen zaiz, badago, ustu dela Brasilgo emakume bat, hasi zitzaigula, dela lan egiten du erakunde feministaren batean Brasilen eta hola, eta ez dakit ikusi gintuen Instagramen uste dut, eta komentatzen zizkigun igotzen genituen publikazioak eta historiak eta hola, eta de hecho berak adibidez ere eman zegun dirua. Eta, iristea araño, orduan hori, eta hori, eta guk pozik ze hori eske izan da ez izan gabe, irudiak aktoreak hori bai ez, eta trailer moduko bat ere, pero en si, kortoa ez genuen, orduan ez izan gabe ainarrera ona izatea, eta jendea interesatua egotea eta hola, orduan eske izan da, bai, oso guai. Bai, guk orain muskilekin egin nahi duguna da pixkat zabaldu, ze guk hasieratik, gidoia irakurri eta lehenbiziko bertsioak egiten ari ginenetik, uste genuen zela gai potente bat, ze adineko emakumeek indarkeria matxista jasatea, ez da asko, ez da gozo azaleratuta ez, normalean beti entzuten da jende gazteagoarengan, orduan
iruditzen zitzaigun gai potente bat dela, ez genuen utzi nahi hau klaseiko unibertsitateko lan batean bakarrik. Orduan, hasieratik ja, genuekan ideia hori, zabaltzeko, proiektatzeko tokitan eta hola, eta albazen festivalen batera edo bidali, ere. Pero egin nahi duguna da hori zabaldu. Eta horretan gabiltza. Eta magisek bat. Bai, fanen bitu. Venga, segi. Kaixo. Luisa nahi. Mila esker, Luisa.
asmatukoa eta pentsatutakoa betetzen ari dela. Are animo denei. Bide, ez aldun posible, joan dena hitzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide, ez aldun posible, izaterik zeinbait eskubide. Erantzun ezan bide, zeinuna nora bide. Erantzun ezak bide, noiz helduko aiz libre. Etxera libre. Salbuespen legedia behin betiko amaitzeko aukera eta ardura dugu eskuartean. Euskal Herriatzeekin hasi, gradun progresioa garatu eta betiosoko zigorrekin amaitu. Etxerante prozesua egiteko ordua da. Horretarako, orain arte egin dugun moduan, kalean aktibo, pausoz pauso eta pedalkadaz pedalkada bidea egiten jarraituko dugu. Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak hitzordu berria du. Urriaren 15ean Madrilera eramango dituzte euren aldarrikapenak beste elkarte batzuekin batera. Gutxieneko soldataren 60% pentsio minimoa eskatzen dute, 1.080 eurokoa alegia, baita KPI-aren araberako igoerak izan dezaten. Pentsio sistema publikoa bermatzeko gizarte segurantzaren kontuen auditoretza eskatuko dute gainera. Eskaera horiek babesteko sinadurak aurkeztuko dituzte diputatuen kongresuan. Pentsiodunek aurreratu dutenez, urriaren 15eko deialdia lehen urrats bat besterik ez da izango. Telematikoki egindako agerraldian adierazi dute, udazkenean funtsezkoa izango dela aberastasunaren banaketa eta genero berdintasuna. Euren aldetik, soldaten eta pentsioen defentsan arituko direla berretsi dute. Mota guztietako murrizketen eta privatizazioen aurrean kalera ateratzeko deia egin dute. Mobilizazioetan parte hartzeko deia luzatu diote pentsiodunei ez ezik, langilei eta erakunde sozial eta sindikalei ere.